Azterketaren 6. ariketan agertzen dira erroen arteko eraketa batzuk. A, B, C, D eta E. Ea dana baten egiten edo bestela ikusiko segun zelako zenbat zelako iraupena dokon bideoa moztukot. Erroak batu egin behar direnean, erroak bardinak izan behar dira. Bai, errotzailea, baita errokizuna ere. Kasu honetan, errotzaile guztia dira, bi, karratua direlako erroak, baina erro barrukoak ez dira bardinak. Orduan, zer egin behar dugu? Edozein kasutan ere, erro bat daukagunean, barruan dauden zenbakiak deskonposatu. Orduan, hasiko gara. 75 da, 5 ber 2 bider 3, ken 3 biren 72 izango da 2 ber 3 bider 3 ber 2 gehi bat biren 3 ber 3 ken bat sortziren 2 ber 3. Orain, errotik atarengo ditugu. Aldiren biderkagaiak adibidez, hemen 5, hemen 2 bat eta 3 bat, hemen 3 eta hemen 2. Eta geratuko da. 2 bider 5, erro 3, ken, hemen urten diren 2 eta 3 biderkagai horiek bidertzen ataratzen direnez goian idatziko ditugu, beraz, 3 bider 2 bider 3 zati 2 erro 2 gehi 3 ber biren erro 3 ken 2 sortziren erro 2. Bale? Orduan, orain erro bardina direnak elkartuko ditugu batzeko, eta izango da 10 erro 3 gehi 3 biren erro 3 eta gero hau honea simplifikatu da ken bederatzi erro 2 eta honea simplifikatu da bat biren bat laurden parkatu erro 2 berdin 10 gehi 3 biren dana bider erro 3 eta gero ken ipintzen badu hemen eta parentesiaz bestea, barrukoak ezin izan minus bederatzi eta minus bat laurden, maiz eta bederatzi eta bat laurden. Gehi ipintzen badugu, minus bederatzi ken bat laurden erro 2 aldugu idatzi. Kontu zelakoekin, Ze batzutan ipintzen dugu minus, baina gero barruan minusak mantendu, edo lehenengo minusa desagertarazi, baina bigarren minusina mantendu hor. Horako momentuetan kontu handi ziblia behar da. Orduan, MKT eginez bietan, hemen 23 biren geratuko dira, erro 3, eta hemen negatibo izango da, minus 37 laurden erro 2. Bale? Izango duzue, hasieratik eduki duzu arazo bat, hemengo bateren zuk bat sortziren idatzi duzu, arrazoi guztiz, beraz, hau borrengot, bateren, hemen bieren, beraz, hemengoa bieren, beraz hemen, minus 27 ken 2, minus 29 eren, erro 2. Eta hau izango zen, amairako emaitza. Hemengoa ere modifikatu behar da, bieren hemen ipinita. Vale? Bueno.
Hemen biren falta. Bai. Ez da faltatzen ez erakin, hemen, zein dut nik, hau txartu dago. Berkatu da. Bai. Orain, bigarrena. Bigarrenean daukagu erroen arteko biderkaketa bat. Betiko moduan, erroak bidertzeko, bidertu izateko errotzaileak barreinak izan behar dira. Eta kasuetan desberdinak dira. Beraz, gauza bat egin behar izango da errotzaile komunera laburtzea. Bien MKT erabiliz errotzaile barri bezala. Baina, barruan ditugu zenbakiak. Beraz, barruko zenbakiak ere deskonposatuko ditugu gero, simplifikatu izateko gauza guztiak. Vale? Zein ordenetan, zuek ikusi berdin dio. Bai? Adibidez, lehenengo simplifikatuko dut, deskonposatu ingo dugu. Beraz, lau erro, hiru berriru, bider, sei erro, da, hiru berbi, bider bi. Lau eta MKT esan dugu dela 12. Beraz, errobiak 12. Orain, arrotzailea lautik 12 pasa badugu, da bider lau egin badugu errotzailea, barrukoak erlau. Berriru, bideriru dugu, beraz berriru. Beraz, hiru berriru eki dugu, berriru. Bider, 12 pine badugu, 6tik 12 bider bi egin dugu, beraz, barrukoa berbi. Orain, dana baten ipiniko dugu. Hiru berriru, hiru berbe beratzi. Bider, hiru berbi, hiru berlau, eta bi berbi. Beraz, geratzen da, 12, hiru ber, 13, bider, bi berbi. Hemen, hiruak, berretzailea 13 denez, errotzailea baino handiagoa, beraz, paketeren bat aldu batara, beraz, hiru, 12, hiru bider bi berbi. Eta hau ja ezin da simplifikatu gehiago. Vale? Bueno. Orain, urrengoa. Urrengoan, biderketa baino zatiketa da. Eta zatiketetan arazo bardina. Errotzaile komunera laburtu behar ditugu. Barruko zenbakiak eta letra direnez da dauden zenbakiak ezin direnez deskonposatu, bi zenbaki lehena dalako. Barruan, MKT izan da 6, bitan ipiniko dugu 6. Hirutik 6ra pasa badugu, barrukoa berbi egin behar dugu. Zati, 6, bitik 6ra biderin dugunez, beraz, barruko guztia berriru egingo dugu. Orain, dana, erro bakar baten sartu. Aberlau, zati, bi berriru, zati, aberriru. Zeran zatiketa hau? Gogoratu. Ipintzen badugu lanik, izango zen, aberlau, bider, aberriru goian, beraz, aberzazpi, zati, bi berriru. Zazpia ditugu bidatzen goian, eta errotzailea zaitenez, pakete bat aldatara. Vale? Orduan, berdin A bat geratzen da barruan, bi berritu. Hola nik amaituko dut. Vale. Urrengoa. Deren kasuan, erro bat daukagu, eta barruan berredura bat. Bueno, berreketa honen berretzailea, aldugu sartu barrurago, edo aldugatara kanpora. Bai? Eta erro baten erroa egiten danean, errotzaileak bidertu egiten dira. Orduan, eta gainera 25 deskonposatu aldugu. Lehenengo, 25 deskonposatu. Oitura nabalako deskonposatzea lehen. Gero, berretzailea barrura sartu. Errotzaileak bidertu. Orain, paketea egin. Eta orain,
15 eta 5 simplifikatu, eta amaitzen da ariketa. Vale? Eta amaitzeko, biderkadura berezien ariketa bat. Ez da erroak agertu. Bai? Bueno, batuketa baten karratua gogoratu. Lehenengoa berbi, beraz, 3 erro bi berbi, gehi bigarna berbi, 2 erro 3 berbi, gehi batuketa balako, 2 bider 3 erro bi, bider 2 erro 3. 3 erro bi berbi, berbi doia ona eta ona, beraz, bederatzi bider bi, 18. Gehi, ona eta ona, 4 bider 3 12, eta hemen, 2 bider 3 bider 2, 12, eta erro 2 bider 3, erro 6. Kontu ze, bi hauek bai aldira batu, baina honekin ezin dira elkartu. Horren geratuko da, 30, gehi 12, erro 6. Listo.